Teknikerren gure eskualdean sortzen den talentuaren aldeko apustu sendoa egiten dugu eta horregatik da guretzat garrantzitsua Eibarko EHU Unibertsitatearekin dugun lankidetza harremana mantentzea. Hainbat urte egindako lanaren ondorioz, 2024ko irailean energia berriztagarrien graduko eredua formatu dualean martxan jartzea lortu genuen eta lehenengo probazioan 5 ikasle hona etortzeko aukera izan zuten. Teknikerretik urteak daramatzagu lankidetza sustatzen eta zaintzen, argi dakagulako talentuan garapena lan mundura iritsi aurretikan hasten dela. Gure lana ikasleei behaien lehen pausotan urratsetan laguntzia da, ikerketan egunerokotasunak gertutik ezagutzen utziz eta ikasketa etapa erabakigarri honetan sortzen diren zalantzak argitzen lagunduz. Lankidetza honek aukera ematen digu ikasleak erreferentziazko zentro teknologiko batea hurbiltzeko eta bai praktikak, gradu amaierako lanak edo baita master amaierako lanak hemen bertan teknikerren beraien inguruan egiteko. Urtero gradu hontako ikasleak hartu ditugu teknikerren eta haien prestakuntza laguntzia oso garrantzitsua da guretzako. Guretzat, unibertsitatearen eta teknologiaren arteko zubia eraikitzea funtsezkoa da eta aukera errealak eskaintza ikasleei etorkizunari begira. Kaixo, Jon Martinez naiz, Eibarko energia berriztagarrien graduko ikasleoia, 3. promoziokoa, eta nire kasuan teknikerren doktoretza egitera sartu nintzen. Hemen doktoretza egin izanaren arrazoia izan zen alde batetik berriztagarriekin ikerkuntza egiteko aukera ematen ziala, eta bestetik berriztagarriak proiektu erreletan enpresekin aplikatu ahal izatea. Fotovoltaika eta eolika bateriekin eta bestelako metatze sistemekin batera kombinatzean ikertzen dut. Haien kudeaketan zentratuz. Baina hau adibide konkretu bat baino ez da, teknikerren berriztagarriak espektru oso zabal batean jorratzen baitira. Zentzu horretan eta dualari dagokionez, esango nuke teknikerren praktikak egitea aukera bikaina dela ikasleentzat. Alde batetik, ikasitako guztia proiektu berritzaileetan nola aplika daitekeen ikusi ahal dutelako eta baita hurbileko enpresen beharrak ezagutu.